Beti izan naiz oso umezalea eta, asko atsegin zaitu mekin egotea, ez? Baina 39 urterekin bularreko minbizia antzeman zioten, eta medikueko hartarazi zioten kimioterapia tratamentuak antzu utz zezakela. Eta klinika batean obuluak izostea erabaki zuen. Arrezkioz, kimioterapia zinitzan. Baina nire obozitok hor daude, osasungarriak, 2008an hasi ziren Ibik, Leioan eta orain Donostian zabaldu berri duen kliniketan vitrifikazio teknika hau erabiltzen. Obositoak ultraizostu egiten dituzte. Teknika zehatza da gero obulu horiek freskoak bezala gelditzen direlako eta orduan alditasa berbera dugu. 40%an orduan gelditzen dira emakume hauek. Gaixoagatik gametoa gordetzea erabakitzen duten emakumeen kasuan, Ibi klinikak ez die dirurik kobratzen, doainik da. Euskadin minbizia duten 96 emakumeren gametoak dituzte gordeta. 10 kasuan dagoeneko desizostu eta ernaldu egin dituzte. 6 emakume haurdun geratu dira. Miren zain dago. Oraindik gutxienez urte eta erdi egon behar du minbiziaren kontrako tratamentua hartzen, guzti sendatu arte. 53 urte ditu eta denbora bere kontrandoa aurrera. Nik ez den nahi ama izan. Ulertu jazu, nahi dut ama izan, ez? Baina, egia da, adinak gora doala. Da hor, oztopo bat daukeu, baina pentsatzen dut, gainditzeko euki berdezuna da nahia. Eta nahi eukizkero, geho indarra eta aurrea.